Bideo tutorialen bitartez, erakutsiko dizuegu oinarrizko pausoak ikastolako basean sartzeko. Lehendabizi, zuek ikiko duzue ikastolako korreoa eta pasahitza. Ikastolako korreoan sartzeko google.es ipiniko dugu eta hasi saioan sakatuko dugu. Sakatzerakoan aukeratuko duzue kontu bat eta zuen kontua ipini eta pasahitza. Kontua eta pasahitza sartzerakoan nabigatzailea agertuko jatzue, baina nabigatzaile hau izango da zuen helbidearen barruan. Korreoa ikusteko, hemen sakatu eta korreora joan zaitezie. Ikastolako drivean sartu, hemen sakatu, drive sakatu eta zuzenean unitatea joan da. Unitate partekatuak sakatu behar duzue eta unitate partekatuen barruan topatuko duzue zuok sarrera duzuen